Aita, banoa nire lagunekin jolastera, 8:30 erratu gara joateko. Ederto, ondo pasa zure lagunekin. Agur. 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 Aio. Kotxea itxaroten dago, goaz. Bai, goaz. Baina gauza bat, gu joango gara Gernikara futbolera jolastera, ez da? Bai. Uste dut zera ibai dagoela metro gertutik gertu. Ere Gernika ikusi dezakegu eta galdetu herritarrei zer ikusi dezakegu. Bai. Uste dut zuhaitz famatu bat dagoela, baina ez nago oso ziur. Baina lasai egon, orain herria ikusi behar dugu eta gero futbola jolastuko dugu. Zenbat droga, la. Kaixo, egunon. Dakizu zer ikusi dezakegu Gernikan? Bai, Gernikako arbola Eskerrik. Txemoaren gatibu, egunero kondozia erosi behar baitu. Egunero horrela, ukerrado bestela, horreko etxea izango da kartzela. Alaxera bizitza, aurkitu nahi dutitza, dena kongi pasan aia, baina gaizki gabiltza. Begira, hor dago. Heldu gara. Bai. Kaixo, Zer izan da hori? Gernikako arbolan zaudete, eta ni bere historia kontatuko dizuet. Ondo da, historia entzungo dugu eta gero futbolera jolasteko. Gernikako arbola, Gernikako Batxar etxearen aurrean dagoen aritza da. Zuhaitz horrek bai, Bizkaitarren bai, Euskal Herritarren askatasun tradizionala eta Euskal Herriko foruak adierazten ditu. Gernikako aritza izena ere hartzen du. Hainbat Gernikako arbola izan dira, bata bestearen ondoren. Bakoitza aurreko Gernikako arbolaren hazitik etorria. Oraingo zuhaitza 1500ko otsailaren 25ean landatu zuten. Aurrekoa 1860an sartu zuten zin egiteko tribunaren aurrealdean, eta 2004an hiltzat eman zuten. Munduan zehar banatuta dauden ondorengo ugari eman eta gero. Lasai, oraindik ez dudala amaitu. Orain zuhaitz bakoitzaren historia kontatuko dizuet. Landatutako zuhaitz zaharrenaren jaiotza data 14. mendean ipini ohi zen. Lehenengo aritza edo aita iritza izan zen. Garai hartan, Aristia zegoen Gernikako juntetxean. 1811 urtean hil zen aita aritza. Ondo da, segi kontatzen. 1752 urtean Aritza-arra deritzonak ordezkatu zuen. Haren enborra gaur egun ikusgai dago Gernikako Batxarraren esparru barnean. 1752an tribunaren atzeko aldean landatu zuten. Bakarrik bat gehiago egon zen, zuhaitz semea, 1859 urtean. Bueno, goaz.
Zer egiten duzu, nire gustatu di, jendutako agorraren baino izan da. Zer esaten duzu? Ni ere, saiatu algara mamua harrapatzen. Ba, igual. Segurenik mamua kultuztera joango zela. Begira, aterpin bat. Hartu. Bueno, ailegatu gara. Goaz mamua bilatzera. Bai, horrena izango zen, bi taldetan banatzea. Ilango naiz Markel eta Unazik. Ondo da, Ian derrekin noa. Zergaitik ez etorri zareten nire etxera? Ezin zaret hemen egon. Hau juntetxetxea da. Hemen hainbat erabaki hartu dira, eta garrantzitsu den bat Gernikako arbola jartzea izan zen. Nor zara? Non zaude? Kaixo, Unaz eta Iker korrika joan dira. Ahots bat entzun dugu eta nik hausi naiz. Dakizuen non daude? Ez ditu ikusi, baina ustez ahots nuen dago. Ezin gara orain joan. Begira, bertan Unaz eta Iker daude. Unaz Iker, etorri, begiratu behar dugu mamuan orden. Ondo da, guazen. Ni egon naiz guztia egiten. Orain ja akizue Gernikako arbolaren historia. Zerbaitetarako erabiltzea espero du. Kerrik asko salperinatu. Bai, goaz. Agur, ondo pasa. Agur. Bidaia ona izan da. Amacho ganado fandango, que vengo con todo el comando, ta mundo a bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho ganado fandango, que vengo con todo el comando, ta mundo a bukatzen bada.